bonbon belts da Zuberoan eta sortua den eta antzerki talde bat. Harriminak du izena, zer ikusia dauka zuloarekin. Harriaren zuloa, herriaren zuloa eta gure zuloak. Beti erakusten da oso irudi idilikoa gauzetaz, batez ere enkarguak dienean eta olako gauzetan, nahi izan dugu begiratu Oñatin, ze Oñatiko herriari buruz egin behar dugu sorkuntza, saiatu gara bilatzen zer dago horren azpin, irudi idiliko horren azpian. Oñatin kultura oso aktibo dauela, eta askotan arazoak egiten ditugula eragile eta kultura udal departamentuen arteko agendak bateratzeko orduan. Zaila itexaku, auzo mailan be, Oñati oso auzo asko dituen herrixa da, eta maiatzetik hasi eta irailera arte, asteburuero jaiak dira Oñatiko auzon baten. Orduan, kulturalki bizirik dau. Guk jarraituko duguna bultzatzen da, edo honek imentzat lortu gura duguna da beti, ala izaten jarraitu eixela, kalitatezkoa, sormena, erritxik sortutakoa, eta batez ere euskalduna izateaz. Uste dut, hoita bost, hoita hamar antzerki taldek beraien aurkezpena egin zutela, proiektu batena, eta hortatik bost aukeratuak izan dira, eta beraz, hoita bost kanpoan gelditzen dira. Askotan ere gaina kanpo geratzea edo barrun geratzea ez dakazer ikusirik, ez kalidadiakin, ez konpainiaren trajektoriarekin, oire justuare ez da, ez? Baina, guk aprotxatuko dugu aukera.